krisiaren estanda edo krisia izateko tan hori gero ikusteko dago zenbateko dimentsioa hartzen hartuko duen krisiak, ia, ba, krisi sistemiko bat den, ala atzeraldi, ohiko atzeraldi bat, baino zertxoa gehiago edo. Baina horri ere gainezkatu behar zaio momentu honetan oso elementu kritikoa dena eta areagotzen duen atzeraldiaren zera ez, kalte hori, petrolioaren eta oroar lehen gaien presioen igoera. Eta ez da nola nahiko eragina, egin dezaken eragina, ze gainezkatu egiten da. Sortzen duena da, atzeraldiarekin batera, presioen igoera inkontrolatua. Azkeneko 10 bat urtetan eta inflazioaren aldagaia nahiko kontrolatua zegoen moduan, ba, gaur egun gero eta ba, disparatuko edo deskontrolatuago dagoen elementu bada. Orduan horrek sortzen du, baita ere antzekotasuna 90-ko hamarkadan izandako krisiaren sintoma batekin da, estanflazioa deitzen dena. Atzeraldia eta inflazioa batera. Hau, kontutan hartu behar da, urtetan egon dudala, Japon tasa, interes tasak zerorekin. Estatu batuak egon dudia interes tasak batean, eta oso demora luzean, eta Europa egon duda interes tasak bian. Esate bateko dirua iaia erregalatu itezan, ez? Lortu nahi zuena, gaina bain, globalizazioarekin, ba, ez da etzesango edo zeinek, baina jende askok, eta batez ere instituzio finantzariak aukera dute Japonea fundan dirua urtsean hartu, eta gero inbertsio beste tokin da lehin, da karritzeit, eta bar, eta bar. Orduan, bueno, hor sortu dan diru guzti horrek ez du eragin azkenean, ba, telebistetan, inflazio bat, baina bai sortu dula, are gutxiago esan horke, ezea, salariotan, ez? Baina beste batzutan, ba, produktu finantzioetan hor sortzen dira burbuilak, ez? Eta azkenean, esaten dute, ba, ekonomia realak eta ekonomia finantziarioa ba, horeka bat eukik behar du. Ez da, berri berri egiz behar du, baina horeka bat bai. Eta gertatzen dana, ekonomia finantziaria dela, ba, ekonomia reala, baina amarraldiz zera handiago, ez? Lehen pixka komentatu izkitzut zifrak, bai. Ba, Ipar-Ameriketako ekonomia urte batekoa, ba, ama bostelioi badia, ba, ja, derivadutan eta struktura finantziariotan da ona, asko zera handiago badala, orduan. Apalankamentu hori, oso txikika sortzen den eraikuntza da, dardara datorrenean, ez da pixkanaka gutxitzen, ezik eta bapatean goitik behar erortzen da, hor gaude prozesu honetan, ez? Orduan, horrek eskatzen ditu interes tasak, Miklek esan esan bezala, bera. Ega, atzo Espaini mailan atea zan inflazioak, lau tapikon, edo, ez da dit, ba, horren gutxi, ba, IG Metalek Alemanian zera sinatu duen konbenioa, eguneko ja, bost bat, gora eta bat, beste alde horretik, alde horretik ikusten da, bai, izan inflazio bat etorri lehikela, behintzat arrisku hori badagola, eta, gara, du, Banko Zentralaren politika, Europakoa da, prezioen estabilitatea, eski ez dauka beste ojeri hori. Amerikakoak bi ditu hazkuntza eta prezioen estabilitatea, baina Europarra da, prezio estabilitatea, orduan. Zer sortu daiteke, ba, oain, ba, inflazioi begira, tasak igotzen badia, ez, ba. Zer gaur egun dolarrarekin gero eta gehiago gertatzen ari dena da, batetik dolarrak berak estatu batuetako ekonomiaren kalteak eta batzutan eragin inflazionistak trasladatu edo eratu egiten duela edituela mundu mailara eta horre sortzen dituen egoera desegonkorrekin. Eta bestetik, ba, orain arte ez bezala, orain arte dolarraren hegemonia nolabait garai batean, Bretton Woodsen garaian, ba, bigarren mundu gerraren ostean sortu zen, ba, neurri batean, estatu batuen garai hartan, ba, mundu mailako barne produktu gordinaren erdia baino gehiago zuelako, eta urre erreserben ehuneko 70 edo zituelako. Egoera makroekonomikoa estatu batuetan, batez ere azkeneko urteotan, baina baita ere 80ko hamarkadan edo, nahiko zalantzagarria izan da, ba, defizit fiskala eta kanpo defizita metatu, bueno, izan dituelako eta horrek ba, zorra metatu joan delako eta orduan lehengo konfiantza hori neurri batean bagaltzen ari da. Neri beti iruditu zait amerikanoak dolarra kotizatzen duela amerikanoak nahi duen neurrian. Fuertea interesatzen zenean, fuertea dago. Eta ez dagoenean, ez dago. Eta hauek batez ere txinarrekin eduki duten sistema izan dago. Bueno, zuk produzitu, nik konsumituko dut. Nik konsumitzeko, diruik ez daukadalako, zuk ingo diazu, fiatu. Eta zuk ingo diazu, bueno, utziko diazu, zorra ukitzen. Orduan, Txinak produzitu egiten du. Produzio hori Ameriketan saltzen da. Simplifikatuta, ez da? Bai. Ameriketan konsumitu egiten da. Amerikarren konsumoak
bea, Mikelek esan du ez da, beai dagokiena, baina asko ez handiagoa izanik, garatzen du Txinako produzioa, garatzen du Txinako fabrika. Amerikanoa konsumitzeko txinarrak irabazte duten etekin horrekin, horrekin finantziatu ditu, Kao, finantziatzen aizean bitartean, kao, zorretan da ona, Amerikarra dana, ikusten du bere txampona, debalotu iten dala. Baina eskema hori montatuta zeon, askotan bildura bat ezun, hau noaino fundaiteke hau. Barre konsumoaneko kaskarra izango dela, orduan, bueno, bintzat hau dute hongo dela, eta kanpoa begira, ni uste, bueno, enpresak, euskal enpresa asko eta asko baro dela, kanpoa begira eta kanpoa manean, eta ni uste, bidea hori dela, ez gelditu, zean, merkatu lokaletan, aurrago izango dialako, eta pixkat kanpoa begira lan egin, eta, bueno, da, eta gero... Badak ite ondo behaz, erikan urte askotako lana izan da hori, eta asko ja kanpoan lanean da, behar du, eta gero hori horretan hori azkenean da ondo oinarritutako eta zimentarriak ondo ezarriak egoteko ba hori hezkuntza nor buru belarri sartu berrikuntza prozesuetan berrikuntza ba zentzu zabalenean hartuta ba ez enpresaren berrikuntza baina baita ere gizartea ba beti ere ba nolabait proiektu garapen proiektu ba sendo bat eta guztion ba inplikazioarekin eta bermatuko duen eta horretan nik uste ba kontzientzia soziala bintza badagoela, ba, ez, ba hemen ba bueno, badaukagula oinarri bat, teknologikoa ere bai, ba parke teknologikoen arrakasta ba polita izan da eta horrek nolabait ekarri du ere, orain ba adibidez euskal berrikuntzarako euskal agentzia nolabait handitu edo edatu egin du ba berrikuntzaren esparrua eta zenbait esparru berrietara bai, eta zenbait esparru berrietara ekarri eta edo urrats horiek ezinbestekoa dira nolabait ba oinarri produktiboa benetan ba sendoa izan dadin eta etorkizunekoa izan dadin eta beti ere ba aldonik izan bezala ba kanporako joera hori ba ezinbestekoa izango da beti ere ba gurea ba merkatu txikia eta ba txikia izatearekin batera ba bueno saula izan beharra dago eta lenguan irakorren on bueno ba berrikuntzaren erritmoa ba horre nola izaten dira bueno, patenten erregistroen arabera eta bar, eta hori ekonomilari amerikar batek esan dezun, gertatzen ari dan bueno, azelerazio hori ez, berrikuntzan, honek esan dezun, urrengo 17 urtetan izango degula hainbat berrikuntza teknologiko eta aurkikuntza azkenean, azkeneko 100 urtetan izan dianak aina.